Delicious nola erabili azalduko dizuet. Begirik kendu gabe blogean, ezkerreko zutabean, aurkituko duzue helbidea. Klikatu. Hau da Delicious'en azala. Ez baduzue aurretik izena erregistratu, hemen join honetan egin beharko duzue, guk dagoeneko badaukagu, eta sartu egingo gara, gelako kutxa beltza erabiltzailearekin. Hau izango da aurkituko dugun lehenengo gauza. Delicious'en hainbat gauza egin ditzakegu. Batetik, My Links honetan, guk aurkitzen ditugun estekak gorde ditzakegu. My Stacks honetan, estekak multzoka jarri ditzakegu, taldeka. My Feed honetan, besteek idazten dituzten gauzak jarraitu ditzakegu haien orrialdeetara joan gabe. Beraien orrialdeetako informazioa gure Deliciouseko kontura ekartzen dugu. Ikus dezagun adibidez. Delicious'en informazioa bilatzeko gutxienez 3 modu daude. Batetik, hemen goian ezkerrean klikatuz, Delicious'en orrialde nagusira joango gara. Bertan, gaiaren arabera bila dezakegu. Demagun hezkuntza interesatzen zaigula. Hemen bilatuko dugu Education. Hor klikatuko dugu. Hainbat stack edo multzo agertuko zaizkigu. Aukera dezagun bat. Hauxe, e-learning. Klikatu. Horrela, e-learning deitzen den stack batean sartu gara, eta interesatzen baldin bazaigu, lehenengo egiaztatzea komeni da, interesatzen baldin bazaigu, follow stack klikatuko dugu. Horrela, follow stack. Horrela, e-learning deitzen den stack hau jarraitzen ari gara, dagoeneko. Beste modu bat, hemen goian search jartzen duen horretan, hauxe klikatuko dugu. Eta musika hezkuntza sartuz, hainbat aukera dauzkagu. Stack bat agertzen zaigu hemen, eta hainbat link. Hau da, multzo bat eta hainbat esteka. Lehenik, stack honetara sartuko gara. Kontzientzia fonologikoa deitzen den stack honetan eskaintzen diguten informazioa begiratuko dugu, eta interesatzen baldin bazaigu, follow stack klikatuko dugu. Atzera joko dugu. Stack hori jarraitzen ari gara dagoeneko, orain link edo esteka batzuek jarraituko ditugu. Demagun hau gustatu zaigula. Jarraitu egingo dugu. Gorde egingo dugu. Hemen, save, eta kitxa. Bigarren ere gustatu zaigula iruditzen baldin bazaigu, eta gorde egingo dugu. Ikus dezagun ze lortu dugun. Canciones para infantil y primer ciclo, educación musical, partituras infantiles y mucho más. Hori da gure esteketan daukaguna. Feed era joten bagara, jarraitzen ari garen stackak aurkituko ditugu. Orain stack bat sortuko dugu. Oraindik ez daukagu stackik, multzorik. Hemen klikatuko dugu. Musika hezkuntza deituko dugu. Create. Eta badaukagu. My linketara joango gara, eta musika hezkuntza horretan sartuko dugu. Hurrengoare hartuko dugu, eta stack horretan. Beraz ikustagun zer lortu dugun. Batetik,
My links, estekak, bi esteka dauzko. Bestetik, my stacks. Eta barrura sartzen bagara, bertan sartu ditugun estekak aurkituko ditugu. Feed klikatzen badugu berriz, besteek eginda, baina gu jarraitzen ari garen estakak aurkituko ditugu. Demagun, Deliciouseko stack bat publiko egin nahi dugula. Sar gaitezen sortu dugun stack honetara, lehenik eta behin, hemen goian eskubian agertzen zaizun Publish Stack klikatu behar dugu. Horrela, stack hau ez da guretzat bakarrik izango, publikoa izango da. Gero, helbidea kopiatuko dugu. Gelako kutxa beltza blogera joango gara, eta bertan, diseño klikatuko dugu, bertan berriro diseño, eta Deliciouseko esteka gadget batean sartuko dugu. Añadir un gadget, irudi bat aukeratuko dugu. Hau, imagen. Hemen jarriko dugu lehenago kopiatu dugun helbidea. Irudia fitxategitik hartuko dugu. Guardar disposición. Ver blog. Hementxe dago. Hemen klikatzen badugu, Deliciousen sortu dugun stackera sartuko gara. Bertako helbidea estekatu dugulako blogean.